Kaixo, Jokin Alberdi bidaguren deitzen naz eta EHUko irakaslea naz zuzenbideko fakultatean. Eta Gernika gogoratuz bake ikerketerako elkartearen ikerlaria. EHUko eta beste erakundetako irakasle eta ikerlari talde batekin urteak daramaguz tokiko giza garapenari lotutako gaiak jorratzen, bereziki gaitasun kolektiboaren ikuspegia jorratzeko asmoarekin. Nire kasuan, oso interesatuta nago, emanzipatzailea eta alternatiba den botere politikoaren eraikuntzan. Territorios en conflicto proiektu honetan aukera eman digute teorizatzen eta analisiko markoak egiten jarraitzeko. Nire kasuan, testuinguru komunitario oso ezberdinetan ematen diren prozesuen dimentsio politikoa interesatzen zait. Interesatzen zaidana da ikustea nola lurralde ezberdinetako eragileak gai diren nagusitzen den garapen eredua kuestionatzeko eta zen motatako alternatibak planteatzen dituzten bizitza on bat izateko. Botere politiko eraikitzeko jorratzen duen ikasgai honen intentzioa zein da? Plan desarrollista eta extractivista, botere korporatiboa eta kapitalismo globalak planteatzen dituzten arazo eta erronken aurrean, ikastaro honetan nahi duguna da azaltzea nola aktibatu daitezken gaitasun politiko batzuk lurralde zehatz batzuetan, gizartea martxan jartzeko. Aztertzen ari garen lurraldeetan, botere hegemonikoaz gain, eredu menderatzaile honi aurre egiten dizkieten praktika demokratikoak interesatzen zaizkigu. Ikasgaian, praktika demokratiko hauetatik ikasteko gakoak esploratu nahi ditugu. Zeren eta horietako praktika batzuk alternatibak eraikitzen dabiltzaten sujeto politiko kolektiboak indartzeko gai direlako. Oso garrantzitsua da jakitera eta publikoki arrazoiak ematera ausartzea. Eta oso importantea da ere, beldurrari eta agintzen gaituzten justuak ez diren aginduei aurre egitea. Bestaldetik, ezin dugu alde batera utzi beste eskaletan ematen diren erabakigune eta botere harremanei. Estatu mailan, nazioarteko mailan, mundu mailan, enpresa korporatibo handien mailan, gertatzen direnak gure bizitzan ondorioak dituzte. Baina baita eskala lokalean, komunitarioan gertatzen direnak, hau da familia mailan edo eguneroko bizitzan gertatzen direnak, onerako edo txarrerako ere ondoreak dituzte gugan. Ikasgai honen helburuak edukinak zintzuk dira, bideoan eta testuan aurkeztuko duguna zera da. Ikuspegi kritiko batetik, abiatuz, parte hartze, demokrazia eta gobernantzaren elementu garrantzitsu batzuk aztertuko ditugu. Bereziki, lurraldea eta botere harremanak ulertzeko laugako azpimarratuko ditugu. Lehengoa, parte hartzea eta ahalduntzea tokiko eremuan. Bigarrena, gaitasun politiko kolektiboak. Hirugarrena, sektore baztertuen parte hartzearen garrantzia azpimarratuko dugu. Eta laugarrenean, edo bukatzeko, lurraldearen eragile ezberdinen arteko erlazionatzeko eredu berriak esploratuko ditugu. Ikasgaiaren bigarren partean, kritikoak ez diren eta botere harremanak ez duten kuestionatzen lurralde analisiko markoak alde batera ustea proposatzen dizuegu. Haien ordez, gure helburua da, sistema kapitalista, heteropatriarkal eta rasista kuestionatzen dituzten sujetu politikoen ikasketatik abiatzea. Gure proposamena da hurbilketa metodologiko zabalagoak egitea, tokiko prozesu kolektiboak indartzeko. Eta horretarako lurraldean bertan gertatzen direnen ikasketak kontuan izan behar ditugu. Azken helburua da, kanpotik eta menderatzaileak diren narratibak alde batera ustea, eta beste batzuk eraiki, justizia elkarbizitzan eta ongizate kolektiboan oinarrituta. Ikasketa entretenigarri eta probetxosoa deseatuz, agurtzen zaitxuet. Hurrengo arte.